Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Kaixo eta ongi etorri 28 kanalak urtea amaitzeko prestatu duen saio berezi honetara. Urtearen amaiera hausnarketa egiteko garaia izaten da. Azken 12 hilabetei errepaso egiteko garaia. Eta guk ere hori egingo dugu hurrengo minutuetan urtearen errepasoa. Nolako izan da 2015a? Orokorrean urte ona izan dela esango genuke eta lanean etengabe ibili garela. Gaurko saio egiteko, atal ezberdinak lotu ditugu. Eta atal ezberdin hauetan, kalera atera gara, Tolosako jendeari elkarrezketa batzuk egitera, eta bestalde Tolosaldeko pertsonai ezagun batzuekin ere elkartu gara, gabon agur batzuk batzuei eskaintzeko. Eta honetaz gain, sorpresatxoren batera izango dugu, ez da Maia? Hala da bai, baina hobe izango dugu saioari hasiera ematea. Izan ere, 2015 urte honetan, albiste asko izan ditugu, eta guk esanguratsuenak bildu nahi izan ditugu. Horretarako, ordua pasa ditugu gure artxiboan bilatzen, baina merezi izan duela nahi izan da, ez da Olaia? Halaixe da, Maia. Hemen doa albiste esanguratsuenen bilduma. Albisteen errepasoa Zizurkilen hasiko dugu. Ubare kalean egoiliarrentzako txartelak banatu zituzten. Aparkalekuen arazoa konpondu asmoz. Urtarrilaren erdialdera, eskualdeko tontorrak txuritu zituen elurrak. Tolosako azokak ordenantza berria ere martxan jarri zuen. Suhiltzaileek nola lan egiten duten ikusteko aukera ere izan genuen, hori ibaien egin zuten simulakroan. Berazubi estadio eraberritzeko lanen bigarren fasea ere aurten egin da. Otsailean, irudi ikusgarriak errepideetan hartu genituen. Garabi bat irauli eta errepidea moztuta egontzen hainbat orduz otsailaren bostean. Inauterietan Joakin Izagirre izan zen aurtengo inauterizale kutxuna. Kabila elkarteak berriz bereziki ospatu zituen inauteriak. Sortu zenetik 75 urte igaro direnean. Luizi baten ondorioz, Tolosa eta Irura arteko gasolindegia itxita dago otsailetik. Ekaitz Saralegik profesionaletako azken partidua Amezketan jokatu zuen. Herritarrek merezitako omenaldia egin zioten. Trail estazio ere burutu zuten Larraitzen. Bisitarientzat bertako eskaintza handituz. Bilabonan izandako eraso sexistak herritarren erantzun irmoa izan zuen. Futbol zelai berria ere inauguratu zuten bilabonatarrek. Sormenetik egitasmoa abian jarri zen martxoan.
artista ezberdinak modu ezberdinan ikusteko aukera izan zen. Eskualdeko euskaltzaleek ere ez zuten utzik egin korrikarekin. Inazio Perurenak ezin izan zuen 303 kiloko harria altxatu asteasun egindako saiakeran. Mundu berria, Tempora musika taldearen lan berria ere ezagutu genuen. Horexan, Unsalu berri eraikina estrenatu zuten martxoan. Apirilean, Tolosan elkartu ziren herritarrak eraso sexista salatzeko. Gure eskudagok oialak prestatu zituen ekainan egin zen ekitaldirako. Foru eta udal hauteskundeek aldaketa ekarri zuten Tolosa, Irure eta Bilabonako udaletara, baita Gipuzkoako aldundira ere. Alur dantzataldeak bi punturen artean ikuskizuna estreinatu zuen ekainean. Eskualdeko hiru tontor igarotzen dituen mendi maratoia egin zen lehenengo aldiz. Anoetarrek baratze parkean egindeko lana ezagutarazi zuten. San Joan eguna borobila atera zen aurtengoan ere. Bortxe kursial izan dituzte 2015 garren urteko lehenengo sei hilabetean gertatutako albisteak. Gauza desente ez da, igaro dira, Olaia? Bai, gauza asko 2015. Hoi da, eta mendiken gutxia geroxeago 2015 garren urteko bigarren sei hilabetean gertatutako albisteak ikusial izango ditugu. Orain kalera jungo gea, eta 2015 garren urtean Tolosaldeko biztanleek 2015 garren urtean nola bizi izan duten ikusiko dugu, ez da, Olaia? Bai, zuretzat nolako izan da 2015. Eta ze eskatzen diozu urrengo urteari? Bueno, nik nahiko urte ona izan dela esango nuke, ezta? Baina bueno, beti da ozerro betu. Baina bueno, orokorren nahiko balantze positiboa ingo nioke, 2015 urteai. Eta zuentzat, nolakoa izan da 2015? Guk kamara eta mikrofono hartu dugu eta kalera irten gara. Herritarrek 2016ari zer eskatzen dioten esan digute. Ea, ikusi dezagun. Bagia san oso ondo, nire bigarren seme aukidet, hasi que pozpozik, eta bestela ondo, lana dauket, alaba bat, seme bat, hasi que ezin dut gehiago eskatu. Txarrena, batzaket, igual maskenei txarra, pizkat egoera mundun pasatzen nahi dana, o bat txarra asko pasadiela, eta hoi izango litzateke. Ondo, ondo, ondo esan beharko. Bai, ez ondo, bai, ez ondo.
Familia guztien osasuna ondo jundela eta txarra, pertsonala txarra ezerrez, baina bueno, ingurun gertatzen aidean gauzak bai, nahiko txarrak izan dira bai. Aurten ondo primeran, beharki lan egin gabe, erretir bakin etxok eta oso ondo. Poliki, nahiko ondo bai, ez dauk egatzeik. Ubena, ez deula hola inungo zeik izan, nahiko normaltasun izan dela dana. Ba, oso ondo, egia esan oso ondo, urrengo urtea espero dugu iguala izatea, o beha behintzat. Urteko honena, bueno, txiki hau izan da, eta honena txiki hau, ja hirugarrena dela, eta... Mira, txarrena izan da, oin dala urte bat, hau txinun tibia eta perone hemen din, bai. Eta urtea pasada, eta nago primeran mendin berriro hasi naiz, errabitazioa eta ibarran egin nun, da oso ondo oso gustoa, eta guain, bos, ikustezu, biloakin, hemen alabai da launtzen, txarretatik honean nola pasan naizen, bos, gustoa, primeran. Aurten izan da, urte oso ona, bueno, egin dut bitrabesi oso gorrak, eta, bueno, bueno, biak oso ondo batea eta bueno, oso kontentu nago, oso kontentu, oso ondo. Bueno, ni uste denok eskatzen dula, igual norbeantzat, ez, denak igual jarrai dezala, eta ba, inguruko arazo guztiek, ba, oin da duen gerrat eta siriako arazo abek, eta guzti hau, pixkata behar konpontzen duen norbaitek. Guk ja eskatuko dugu. Osasuna, pakea, lana, sobre todo lana, gure semea labantzako guia jubilatua gaude. Osasuna eta lana izatea. Ba, bueno, urte berrein ere partetik berdin jarraitzea eta ber ba, mundun pasatzen ari den gauzak ba, ber, hobetzen dian, da pixkat normalidadea bultatzen gehan. Bueno, hola segitzeko, ez? Ez daukak eja hondik, oseak lana daukate bai, eta momentuz fizikok indo nago, eta bueno, ba, hola segitzea. Besteak ondo pasatzeko eta gitzo besteak ezarrez. Ez da guztia, datorrena ondo pasatzeko. Ba, goben bezala gatzeko, hoxe. Ibarren promesa bat, ba, urren urteako lilatoian nahietela in, hoxe. Lilatoian parte hartu. Egia esan ez ez pertsona bat promesa asko eskatzituna da pixkat egunerokoa bizi eta bueno, ondo jarraitzea. Bai, flakatzea. Hoi da betikoa, neskan. Bai, pixkat kirolaitea. Ez, normalian nola, guenen ez pixkana prestatzen, oidea batzu dauzka datorren urteako, baina etxe gustatzen promesa hondiek egitea, ez, nahiko ez gun, ba, eguneko bueno, lana egiten eta prestatzen gauzak, baina hola, momentuz, ba, bueno, damakitola goita zigurte eta keja hondik ez daukatea. Azen olako gauzak eskatzen dizkion jendeak urte berriari neregatik behintzat Joanes, 2016 urte honetan zorintzu izatearekin nahiko. Baita nik ere Amaia, urte berri hon, zenbat aldiz entzun gote dugu esaldi hori egun hauetan? Ahoz, idatziz, postaletan, bueno, postaletan agian horren beste ez, gaur egun. Sare sozialetan edo WhatsApp bidez jasoko ditugu urte berri hon opatzen duten mezuak. Zenbat mezu jasoko ditugu mobilean egun hauetan? Pila eta zuei ere ikusentzuleoi urte berri hon bat opatu nahi dizuegu. Eta horretarako eskualdean saltxa guztietan sartuta dauden pertsonaiak hartu ditugu eta zuei urte hon bat opatuko dizuete. Espero dut 2016an Tolosan eta Tolosaldean langabezia gutxizea eta pobrezia polsa guztiak ezabatzea. Nahiko nuke, 2016an emakumen kontrako indarkeria zantzurik ez geratzea, ez gure herrietan, ez gure kaleetan. Desio dut, 2016an, 2015an baino euskara gehiago entzutea kaleetan eta Tolosa eta inguruetako leku guztietan. Eta espero dut, eta hori lortzen badugu, ez da gutxi izango, 2016an
gudenok, pitin bat, zoriontsuagoak izatea. Egu berri gara, ia die, 2015 ere iaia pasa da. Ona izan da, gauza ona asko egin ditugu, eta txar batzuk ere bai. Baina, bueno, txarrak aztuko ditugu, eta onak, ez, ba, kontutan hartuko ditugu. Eta 2016erako azken finean, ez, ba, osasuna. Aurten osasuna izan dugu, eta osasunarekin, egia esan, edo zer gauza egin daiteke. Beraz, ba, hoxe, guzti hori ere, ba, 2016erako, izan osasuna, eta seguro, osasuna, ba, eduki ezkero, gauza asko egiteko gai izango garela onak eta ezain onak. Urte berrirako zuen ametsak egi bihurtzen saiatzera animatzen zaituztet. Naiz eta esfortzu handia daraman, zuen zoriontasuna lortzera eraman zaitzazkete. Bueno, nik opa dizuet denoi, jardun behar dezuen hortan gozatzea eta ezpazeate gozatzen nahi, ba, jardun hori aldatzeko aukera edukitzea. Enkarni! Non gaude? Oi, Mariona, esan dizut, gaude Tolosako telebistan. Tolosa eta Aldameneko herri txikitan ere bai azalduko zea. Ai, ama, eta ni horraztu gabe. Berdin da, begira, hor, ikusten, ikusi, pantaila txiki horretan. Hortik atzean daude, neska mutil pilo bat. Non? Ba, hortxe. Opatzen diet, ba, osasuna. Ari ondo esan da dago, eh? Bai, oso ondo esan da. Eta lana? Hori ere bai, oso ondo esan dezu. Eta hori, eta denbora? Euren seme alabatxoekin jolasteko? Urte bat pasada, batxuen txat igualona, beste batxutan ezain beste, baina ni datorren urtean txako, opatzen dizuet, azteko osasuna. Zeren begira, ja, azten geha, belauneko mina, gerriko mina, zuek ondo zaindu osasuna eta bueno, horrela indartsua urte osoa pasatzeko. Eta egun hauetan, familia osoa biltzen baldin basea, olentxero egunean edo gabon zarra, hori batez ere jende helduen txat da oparirik onena. Bueno, nik egun hauetako, opa dizuetena da, elkarrekin ondo egon zaitezten. Familin elkar zaitezten eta hoxe da nahi gehien gustat zaitena. Nerekin, nere lagunekin, nere familiarekin, ba, aspaldiko lagunekin, ba, elkartu berriz denak ikusi, mai baten bueltan egon, ondo jan, ondo ean, eta pozik egon. Eta atorren urterako ba, izan dezaula denok lana eta izan dezagun aukera berriz, hola egoteko. Eta goza ezan elkarrekin egoteaz. Zorionak eta urte berrian. Dena esaten duen bezala osasuna, urte hobea etortzea, baino gehien bat. Ba, komentau ez, momentu honak etortzen diela, momentu txarrake bai, nik ejemplo, lehen urteko urte hona, aurtengo urte gogorragoa, eta borroka inda ez, lan inda eta gogoa jarrita, ba situazioi buelta emate zaiola. Eta hoi ez, gehien bat, jendek ez etxitzea, jendeak behelanen aldan hobena ikia, eta azkenen bere rekompensa guztiak iristen direla ez. Hoi da, ni gehien bat, ba esplikatu ezaketena, ze nik adibide ez zela jartzen naiz, eta hoi ez, ez etxi, burrukatu eta animo denai. Kaixo, Deniz naiz, manen taldeko abeslaria. Urte berri hon bat opa dizue denoi, maitasunez beterikoa. Ea positiboz jazten garen urte berri honetan. Kaixo, 2016 urtari begira, ba bueno, Tolosako gazte heldu eta bueno, dakiten guztiei batez ere euskera hizkuntza bultzatzea nahiko nuke. Ez da kosatzen eta denentzako onuragarria den gauza delako. Eta bueno, ni kirolaria naizenez eta hemen saskibolaren jartzen dudanez, ba taketen klubari ba, bueno, ba, jendea animatzea etortzea, saskibaloia bultzatzen jarraitzea, eta noski gure partiutan eta gero eta jende gehiago etortzea gustatuko litzaiguke guke. 2016 izan dedila abenturaz eta pasioz egunerokoa bizitzeko urte bat eta honen bestean eguneroko bat. Abentura eta pasioa maitasunian, familian, lagunartian, errin bertan, bueno, eta bide batez, kiku politioa tinez, zerraitik ez da?
Pagadita Gurrutxaga arrimatu itezela eskualdeko herri guzita, herri txiki guztiko inpernu haundioekin nahiko parra indezaun. Ze azken batean hortatik asko behar da, Eta Tolosak anaierreba haundi bezala, jakin dezala hoi apalapalea maten. Hoxe, 2006a ebidakoa. Zorion. Bueno, Janez, saioan aurrera goaz, baino saltotxo bat berriro ere atzera egin beharko dugu. Izan ere, 2015 urteko albisteen errepasoa edo burutu beharko dugu. Halaxe da bai, saioaren hasieran, urtarriletik ekainera bitarteko albiste esanguratsuenak errepasatu ditugu. Orain beste tartetxo bat hartuko dugu, uztailetik abendura arteko albiste esanguratsu horiek errepasatzeko. Ikus ditzagun. Uda garaia, besteak beste, kirol taldeak indartzeko garaia izaten da. Lander Lasak etxera itzultzea erabaki zuen eta ataken ari da ordudandik. Abuztuko festa garaian, albistea Ibarran botatzerik izan ez zuten txupinazoak eman zuen. Auzitegi gorenaren erabakiaren ondorioz, ez zituzten festak ohiko moduan hasi. Irailean, Berazubiko auzotarrek arro ospatu zuten auzoaren 50. urte hurrena. Altzoko handia beste modu batera ezagutzeko aukera ere bada irailetik aurrera. Zortzi urteko aur batek izandako istripuak samina ekarri zuen eskualdera. Emakumeen mundu martxak eskualdea igaro zuen. Doaztenak herritarrek egin zioten harrera Tolosan. Usabal kiroldegiak urtebetetze festa egin zuen erabiltzaileekin. Duela 10 urte inauguratu zuten. Lierni Kamio Bilabonatarrak Iker Santzekin batera Euskal Herriko Dantza Txapelketa irabazi zuen. Merezi bezala ospatu zuten. Bilabonako dantzariek Oinkari Dantza taldearen 40. urteurrena dantzan ospatu zuten. Asteasuarrek Muskerraren bidea inauguratu zuten azaroaren amaieran. Asteasu bisitatzeko beste arrazoi bat bada ordutik. Pospolo eta konpainiak agur esango dutela iragarri zuten. Egin duten ibilbide oparoa urtarrilaren 5ean amaituko da. Tolosarrek eta bisitariek lehenengo aldiz izotz pistan patinatzeko aukera ere badute aurten. Kaleko jendeak zer dioen ikusi dugu, jende ezaguna baita. Orain urte berrion beste modu batetara esango dizuegu. Bertxotan. Bertxotan? Baina bertxotan hasi gara alde honik ez dakite, bertxotan, eh? Ez, amaia, gu bertxotan ez. Eskerrak. Eskualdeko bi bertxolarirekin elkartu gara. Oiana Iguaran eta Mikel Artolarekin. Gipuzkoako txapelketan punta-puntan ibili diren bi bertxolarirekin. Hona hemen, beraien bertxoak. Olentzero ta beste Hiru errege mago, rosko ta turroiakin hiru txanpain trago,
Gabonak baino garai oberik ez dago, oberik ez dago. Gabonetan erosi nahi genuke dena, baino berez ez alda opari honena, biltzeko paperikan behar ez duena, behar ez duena. Patrikak bete eta dendetan bezero, guztiok ibiltzerik etzazu espero, etxe deneta ez da eltzen olentzero, eltzen olentzero. Baino festarako prest gaudenez aldartez, desionak doaz bertsoen bitartez, urte berri ondan oi aritu zen partez, aritu zen partez. Ederrak bertsoak, bertsoekin jarri diogu ginda urtea amaitzeko osatu dugun pastelari. Saioa zuen gustokoa izana espero dugu, gu behintzat mimondiz egin dugu gainerako bideok bezalaxe. Eskerrik asko bai gaurkoan baita urte guztian zehar ere, pantailaren bestaldean egoten zareten guztioi. Zuek gabe gure lanak ez luke zentzurik. Guk urren urtean ere zuentzat lanean jarraituko dugu. Zorionak eta urte berri on! Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.